Onzi itxen dugu. Galderena? Bale. Zure telebistan zer egoten da piztuta sarriago, ETV bat ala ETV bi? Bixak. Bixak, txandaka joatenaz. Ze saio mota kenduko zenuke telebista eskaintza guztietatik? Ez ni ez naz gauza kentzearen zalea. Nik uste dut ikusleak aukeratu behar dabela. Orduan, ez nuke zer kenduko, eta gero ikusleak erabaki dezala. Zein saio ikusten duzula onartzeak lotxatzen zaitu? Lotzagabean az. Ikuste dutena esan ditzen dut. Saio batek utz egiten duenean, norena da errua, beti telebistarena. Beti gurea, ez dugulako asmatu. Bere garaian, mikrofonoa eskuetan jairi jai ibiltzen zinen, gaztean nintzenean bai. Zein herritakoak dira honenak, bi aukeratuko ditut. 3 aukeratuko ditut. Arrasateko Santamasak, Ondarruko Zapatu Azule eta Bilboko Aste Nagusia. Ez die hain kabroiak, talderak.